Asier Saez Zirion eta Daniel Zulaika Osakidetzako IESaren planaren koordinatzailearekin egon gara. Asierrek 10 urte daramatza Frantzian ikertzen Pasteur Institutuan eta hauxe da aurkitu dutena. Lo que hemos observado es que hay un grupo de pacientes que fueron tratados de forma muy temprana. Asierrek dio GIP birusarekin kutsatu, segituan tratamentuan hasi eta 3 urte pasatutakoan tratamentuari utzi diotenean gaixotasuna desagertu egin dela, horixe ikusi dutela gaixo talde batean. Birusa izaten jarraitzen dutela, baina sintomarik ez. Gauza bera azaldu du gaur Bartzelonan egiten ari diren IESaren 16. kongresuan. Ikertutako kasuen 5%tik 15%ra gertatu da hori eta orain zergatik gertatu den ikertzen ari dira hor egon daitekelako IESa sendatzeko gakoa. Portugaleteko biologoa oso baikor dago, etorkizunean ikertzaileen lanak emaitza oso onak eman ditzakeela uste du. Desde hace un poco de tiempo pienso que no voy a acabar mi carrera trabajando sobre el SIDA y que voy a tener que reorientar un poco mis investigaciones en el futuro y espero y deseo que así sea.